Kaixo, itsas zaldia naiz. Arrain txikia naiz. Eta arraina banaiz ere, nire itxura nahiko berezia da. Zein beste animaliaren antza daukat? Bai, noski, zaldiena. Horregatik, gizakiek izen hori eman zidaten. Itsaszaldia. Mutur luzea dut, eta bi begi txiki. Igeri egiteko bizkarrean ditudan hegats txiki batzuk erabiltzen ditut. Isatsa luzea dut, espiralean kiribiltzen dena. Isatzari esker, ur azpian dauden landarei heldu naiteke. Gure tamaina aldatu egiten da espeziearen arabera. Aurkitu den itsaszaldi txikiena 14 milimetroko luzeera du. Hau da, ilar bat baino txikiagoa. Aurkitu den handiena berriz, 29 zentimetroko luzeera du. Hau da, meloi bat bezalakoa. Gutako bakoitzak milaka kume txikiak izan ditzake bizitzan zehar. Baina horietako gutxi batzuk heltzen dira helduak izatera. Arra da, arrautzak zaintzen dituena poltsatxo batean. Itsaszaldikumeak bihurtu arte. Munduko ur, epel eta bero gehienetan bizi gara. Eta ugariak bagara ere, hainbat tokitan arriskuan gaude. Gure ingurunea egoeran txarrean baitago. Gutako batzuk azal arizpiak garatzeko gai gara, edo kolorea aldatzeko ere. Inguruneko algen artean nahasteko. Hori da gure kamuflaje estrategia. Beno ba, igeri egitera noa orain. Agur! Badira beste itsas animaliak ugaztunen izenak dituztenak bere baitan. Ezagutzen duzu hoietako bat? Itsasotxoa adibidez. Eta ezagutzen duzu itsaszaldi txikiena bezain txikia den animaliarik? Hurrengora arte, agur!